Atseden orduak, agorraren erdian gagoz, arranondotarrak bi edo hiru hilabetean erbestetik atunetan ibilita. Irabazi politagaz etorri dira etxe aldera, eta euren itxasoko enekeak oso asturik, zoro-zoro dabiltz gehienak. Herriko jaiak daukien alaitasun esnegarriagaz askortuta. Jaiak edo non dira jai, baina inun ez legez arrantzelien artean. Baserritarrak euren herriko doaneren egunan, ondo gertaurik egoten dira beti. Etxean txaleen bat ezpadabe, jai aurreko egunean okela zati bat ederrak erueten ditue aretegitik etxera. Zaragitzuren bat edo, ederraka da ardagoa ardaintegitik, eta gozotegian be izaten dira gozagarri batzuen eske. Bada ez dago gure artean urdail betekada bageko herri jai honik. Egun hori heldutakoan, mezu nagusia entzunda laster, inguretako aide, adizkide mailan jarten diranean, eragin mutilak jan edanari. Lehenengo ogizukoa, nahi aina. Urrengo lapiko biak, arro erdi urdai, odoloste, lukainka, eta eragi barruan dituela. Gero, okelea, piperandik kas. Ardautan, ondo guztita, ito arte. Ta esne arroz gozu gainean. Ahotik atxamarra sartu eskero, ikututeraino. Ekin mutilak, esan oidaroe, eguniri, berea eman behar gaiakota.